Kaixo, aurreko bideoan proposatu dizuet ariketa hau egiteko, jarraitasuna ikasteko, eta, suposatzen dut ondo egin duzuela eta orain konprobatuko duzue, bale? Tarte hau da isa 0 baino txikiagoa denean, eta 0 sartuta dago, orduan tarte hau da minus infinito 0 punturaino, eta kortzetea jartzen dut 0 sartuta dagoelako tarte honetan. Eta bigarren tartea da 0 baina handiagoko puntuetan. Orduan 0 infinitoraino izango da tartea eta 0 ez dago sartuta. Horregatik jartzen dut parentesia. Lehenengo tartean funtzioa parabola bat da. Eta parabola beti da jarraia. Esan dugu lehenengo bideoan. Bigarren tartean funtzioa zuzena da. Eta esan dugu zuzenak beti jarraiak direla. Orduan, ikasi behar dugu puntu hau, ia jarraia den ala ez funtzioa puntu honetan. Eta puntu honetan tartea aldatzen denez, ikasi behar dut matematikoki. Orduan, jarraitasunaren definizioa erabili behar dut. Jarraitasunaren definizioa. Orduan, 0 puntuan. Zein da lehenengo pasua? Kalkulatzea funtzioaren balorea 0 puntuan. Ordezkatu behar duzue berdintasuna dagoen tartean, osea lehenengoan. Izango da 0 berbi minus bat, hau da minus bat. Kalkulatu behar dut limitea isa 0 hurbiltzen denean eskerretik eta limitea isa 0 hurbiltzen denean eskumatik. Eskerretik isa izan behar da 0 baino txikiagoa. Orduan, ordezkatzen dut lehenengo tartean. 0 berbi minus bat, hau da minus bat. Isa 0 baina handiagoa bada, eskumatik kalkulatzen dugu limitea. Orduan, bigarren tartean ordezkatu behar dugu. 2 bider 0 minus 3. Hau da minus 3. Emaitzak desberdinak direnez, funtzioa ez da jarraia. Baina ez da jarraia puntu honetan, 0 puntuan. Ikusi dugu, bi tartetan funtzioak jarraiak direla, parabola eta zuzena bat direlako. Eta 0 puntuan jarraitasun definizioa erabili dugu eta ikusi dugu ez dela jarraia. Orduan, zein da gure ondorioa? Funtzioa f de x jarraia izango da zenbaki erreal guztietan minus 0 puntuan. Puntu honetan funtzioa ez da jarraia. Eta ikusten duzuenez marrazkian, tartea aldatzen da 0 puntuan. Orduan, hau da 0 puntua. X iguala 0 badago hemen. Orduan, 0 puntutik eskerrerantz funtzioa parabola da. Eta parabola honek badauka erpina 0 minus bat puntuan. Eta gero, 0 puntutik eskumarantz funtzioa zuzena da. Eta zuzenaren malda bi da, positiboa da, eta orduan horregatik zuzena gorakorra da. Baina 0 puntuan badago jauzi bat. Ze eskerrean funtzioa bukatzen da 0 minus bat puntuan, eta eskuman funtzioa hasten da 0 menos 3 puntuan. Orduan badago jauzi bat hemen. Orduan, horregatik jakin aldugu funtzioa ez dela jarraia. Oso ondo. Espero dut ondo egitea. Hurrengo bideoan ariketa gehiago azalduko dizkizuet. Venga, eskerrik asko.